izan ere garuna bizitza baita garun eriotza deitzen dioguna. Izugarri sentitzen du. Oraindik ordu erdia ez dela egonkortzegoela esan digo zuen. Bizibetete bihotz berriarekin urte asko eta askotan. Gauza bat garbi izan behar da. Asko zaukera gehiago ditugu trasplantearekin, gaixotasunari garatzen utzita baino. Eta gero, bizitza normala egingo dut. Jakina, Carlos, dena guk nahi bezala ongi irteten bada, zure bizimodua normala, ia eraman normala izango da. Eta horrekin zera esaneko, edozein tankerako jarduen. Dira, begitan, lesioak daudenia. Gero baita ere, trasplantatu daitezke zelula. Ezur mina, erabiltzen dira ba, leukemia tal, eta olako prozesos onkologikotan. Eta, bueno, odola. Odola betiko ezagutzen dugu, bat, etortzen direna kamioiak eskatzeko odola herritar, eta... Bien, lagure gizaren guztiko egia dugu. Gero, barroak eta, ikusti, historia ez dakala infekzio importante bat, ez dakala inibizia. Zerio. Bat urtzea da mazuz transplantatik. Ni sortzen dut jote, agostua. Agostien. Zuri besoen hauai, hori, bete. Inoiz ez dut ikusi, hilen pertsona baten lesioa ez... Gainera momentu hortan, adrebe ze bai, guk eskatzia esatia donante izateko, eta...